bosgarren greba orokorra hiru urtean. Eta horrek agerian uzten du hemen arazo bat dagoela, eta ezinbestekoa dela marko laborala eta soziopolitikoa aldatzea. Aldo horretatik, ukeste dugu, bide horretan sakondu behar dela, subiranotasun gehiago eta justizia sozialak ezarri behar dira, larrialdi egoera honi buelta emateko. Eta bat egiten dugu mobilizazio popularrekin, hemen gaude, hemen egongo gara, ezinbestekoak dira bestelako politika sozialak egiteko. Eta independentziaren bidean ere, sakondu beharko dugu bide honetan.